Ba hoxe, Espainietako partiduek hasteko lehenengo momentotik topera, ez emoteko ezer kontraixuek, irabazten botzu kontraixuek, bera hobe zu baino hobe dalako, horrek gauzok egin bidie ez, eta gero normalien badakigu partidu danak irabazteko oso gatxa diela, baina zeo zer gehiago egin bida, ez? Ez sartzeko kontraixu zuri gola eta zuk sartzeko gola be bai, eta nik pentsatzen dut hori falta dakule. Zer kezkatzen zaitu gehiago, taldearen jokoak edo puntu gutxi pilatu izanak? Taldearen jokue. Puntue, bueno, hortxe da, hortxe gauz, eta talde mordo bat egongoa 3 puntun aldiz, eta, bueno, bai, egixe da, hobeto da, 3 puntu aukitu genuen, ba, hobeto, bataz baino, ez? Baina, bueno, sobre todo, futbola, taldien futbola, jugadorien futbola, grupoen futbola, ze azkenien, ni, eta ez dut, sartzen bakarrik, jugadori, guk be bai, ze azkenien taldi jokatzen dau, segun zelan entrenatu zun, gero, jokatu jozu, ez? Eta ontxe ikusten da, entrenamentuetan be zeo zer falta dela. Zertan aldatu behar du Eibarrek asteburuko partidari begira? Lehenengo taz, sartzio oso ondo partiduen. Lehenengo momentotik, hoxe da niretzat garrantzitsuena. Gero, talde bat izen, hau, zelaixen. Pentsatzen dut oin, gure barik, baina jendie geratu jendala. Eta gu ezin gara geratu. Guk beti ibili behar korrikan, eta ezin gara geratu. Geratzen bada bat, bi jokalari, taldik galdu egiten dau, ez? Eta nik pentsatzen dut ontxe bertan, ontxe faltakule. Zer nolako Valladolid espero duzu? Ba, segurtasunaz. Valladolidek azkenengo urtietan ikustu zu jokatzea eta esatu zu, bueno, ez teko larri, gauza larri, baina oso gatxa da, eskua sartzea eurei. Eta gero gainera eurek, igual ez dutzu egiten zortzi bide ez dira heltzen, zortzi bide zure zelai, zure kanpo, porterixara, baina heltzen die bi hiru eta aukerak egiten dabe, ez? Gauzak dek ez, ez da erraza eurei aukerak iti eta eurek lantzien behin egiten dabe, ez? Eta nik pentsatzen dut hori da, euren onena da hoxe, ez? Euren segurtasune. Eta gainera nahiko ondo aritu zen Real Madriden kontra. Be bai, aukerak eta eurek gehiago bien, Real Madrideko jokalari onena portero izen zan, horrek asko esan gure dau, ez? Eta gainera, jente mordo bat aldatute, ez? Partido, hiru egun aurrera jokatu haben beste partidu bat eta talde erdixek aldatu jabien, eta nik pentsatzen dut orain be aldatu ingo dabiela, baina horrek emoten dauz, segurtasunaz dauzela. Eta Orellana, oraingo honetan, aurkarik? Ba bai, normalien erdikanpuen aurretik jokatzen ari da, aurrelarixen atzetik, be bai lantzin behin eskumako hegaletik, ez dakit zelan jokatuko dabien bixer, ero aurrelari biaz, ero bataz eta beraz, baina badakigu zelako jokalarixe dan, ixten botzau baloia hartzen eta lekuaz eta denporiaz, gauza oso onak egiten dauz, eta azkenien, kontuz ibili da beraz, komodidadiaz, jokatzen badau, azkenien futbolista ona da. Etenaldira emaitza on batekin iristea garrantzitsua izango da. Bai, ze azkenean esan duzu, 15 egun partidu barik, eta, 15 egun egoten basa, pentsetan puntu bat dekozule bakarrik eta beste kontraixuen pentsetan, Osasunan buruz pentsetan, ere hau egiten ez hainbeste denbora. Baina, bueno, ez dau segurtasunik, irabazi bigule, ez dau segurtasunik galdu bigule, eta lehenengotaz ni importantiena guretzat oin da, bai, puntu importantia da. Baina sensazio onak eukitie, partido on bat ekie, ez? Gero, asmatzen bozu aukerak itxozuzeneak, asmatzen bozu, hobeto, baina sensazio onak amaitze partidua. Nola dago aldagela azken partidaren ostean? Bueno, bai, apur bat urduri pe bai, ze, ostras, esatozu. Bigarren mailatik igo dabienak, ikustozuz puntuek ateraten dabiela, eta orduen beti begiratzen zauz, zure taldeko beste batzuk, moduen, Cádiz, Huesca, Valladolid, Alavés, zelan gauzen, zelan Ze partidu da egiten dabizen, ze emaitza ateraten dabizen, eta ja hasten ga, beti zuk aber zer egiten baina be bai bestiek aber zer egiten dabien, ez? Baina garrantzitsuena nik pentsatzen dela guri, ez? Guk gauza ona ondo egin, eta ondo egiten baduguz, enseguida, irabaztie, helduko da. Hacemos en castellano. ¿Qué aspectos debe mejorar el Eibar para ser más competitivo? Un poco, mucho, un poco todo, o mucho por lo menos, ¿no? De la salida, los inicios de partido, no dejar al rival que lleguen con tanta facilidad, ser más equipo dentro del terreno de juego, no pararnos tanto, porque yo creo que hay jugadores que en cuanto el balón les sobrepasa un poco por encima nos paramos y ya no ganamos segundas jugadas. Hemos sido un equipo de juego directo normalmente, de ganar segundas jugadas, de jugar mucho en campo contrario, y ahora mismo eso no lo tenemos. Ahora mismo el rival nos está, por lo general nos está ganando en eso, ¿no? Y no nos puede ganar. ¿Cómo está el estado del ánimo de la plantilla tras este comienzo de temporada? Pues estamos viendo y mirando un poco más a los rivales que pueden estar como nosotros, ¿no? Ya si empiezas perdiendo, pues empiezas más mirando los resultados de los equipos que en teoría tienen que estar como tú, ¿no? Los recién ascendidos, los equipos que la temporada han estado contigo en la clasificación, y estamos más pendientes de eso, ¿no? Cuando en teoría, pues, o en realidad deberíamos estar pendientes más de nosotros mismos, pero digo a los jugadores y yo mismo también, ¿no? Cuando tenemos que estar más pendientes de nosotros mismos y del juego que tenemos que hacer nosotros. ¿Esta situación de malos resultados se puede revertir con lo que hay o va a hacer falta alguna incorporación? La idea, sabemos todos, es que tiene que venir gente y tiene que salir. El mercado está como está y se está, pues eso, está costando a casi todos los equipos hacer las cosas, pero bueno, espero que, como siempre, a última hora, pues hagamos cosas, no nosotros solos, en general. Si nos dieran posibilidad de poder fichar hasta el 30 de octubre, lo haríamos el 27, el 28, el 29 y el 30, ¿no? Pero bueno, ahora nos quedan este fin de semana y lunes termina y vamos a ver. Pero bueno, mientras tanto no podemos estar esperando a lo que llegue, ¿no? Porque van a pasar 5 jornadas y parece que vamos a empezar desde la jornada quinta a jugar, ¿no? Porque las 5 primeras parece que no cuentan, ¿no? Y en ese sentido, pues bueno, hay algunos equipos que salen con ventaja porque ya tienen muchos puntos. Y una última es una valoración tanto del debut de Unai Arieta como el primer partido titular de Muto. Unai, pues es lo que nos da en los entrenamientos. Tiene unas ganas terribles, trabaja mucho, incluso si está de cara al gol también acierta. Debido a cómo está el equipo, porque normalmente no es fácil debutar en la jornada 3 o en la jornada 4, ¿no? Pero como no estamos bien, pues nosotros también, cuerpo técnico, estamos haciendo bastantes pruebas, ¿no? De un lado y otro para que a ver si acertamos, ¿no? Y en ese sentido, pues lo que nos da en entrenamientos creemos que es lo que nos puede dar en partidos, ¿no? Y lo de, y yo sí, pues pa que vaya cogiendo lo antes posible lo que queremos de él, ¿no? Él tiene algo a favor que no tiene, por ejemplo, Damián, que es que está Taka, que es el que le puede en campo, que es el que le puede guiar en un momento determinado, ¿no? Y bueno, vamos a ver si los nuevos cogen lo más rápido posible lo que queremos de ellos, porque no es lo mismo jugar en los equipos que han jugado que ahora aquí, y entran en dinámica de grupo, ¿no? Vamos a ver si para el siguiente partido contra Osasuna estamos todos bien, aunque Damián va a tener el inconveniente de que lo más seguro que tenga que ir con su selección.